Bueno, volver a spaldi pasata. Melodia. Xabi trepatzen. Beresateko paseo badala. Bolera anazpin. Jendea zai ikusten da. Harri pila, bera eta bera eta bera. Bara, egin esan, hau dena dekoratu bada. Harri gidiek hartoizko. Da pixkat emozio bateko, goitik botatzen dute, zati bezala bidek ezak emozio ondi, korrati da. Biona sai, eta goran buter berri.